Planoa hiru aulki eta hiru aulki. Osea, bi eskinak igual libratu daude hiru eskinak. Atzaldean eta ongietorri azaroko ohiko plenora, para minutu bat zerapenakin, baina aztera goiaz. Zerrendako lehenengo puntue, 2024ko urriaren 28ko aktaren onarpena. Ados zaite? Bago batez, onartuta gehatzen da. Bigarren puntue, alkataren jakinarazpenak. Ez dut ohikoan adierazpenik eitzen, baina bai gaurkoan aprotxan ekonomiko laguntxe hilabete egitxera doia Valentziako hondamenditxa galata, pertsona galeetez aparte galea maietan materialak eta baldintzetan galeak nabarmenak izan da, bai epatu nahiko nuke tragedia horren barruan gauza politiara gertatzen diela, ez? Eta horre epatu nahiko nuke Gipuzkoatik indulakalan egin eta profesionalekin batera, zergatik legaz eta alde bat mobilizioak azken boskeran eta bigarren batzordean nahiko mintzara minimoan, eta hori eskertu da hori pasatxo lagun gaztiak eixenak jar handi horretan laguntzea kosto eskertzekoa dela. Iragarrena, udaleko lanpostuen zerrendaren aldaketa proposamena. Proposamenean jasotzen die hainbat lanpostu duten aldaketak ekian, batzuetan ikasketak eskatzen da ikasketa maila aldatzen da, zehazki museoteknikariaren kasuan eta ofizial horazaina eta mende lorategitako ofizialaren lanpostuan, bestalde udaltzain ofizial ondoko lanpostue bihurtzen da udaltzain buru plaza,
Udaltzaile agente lehena betetzeko aukera legeak aurreikusten dituen aukera danak planteatzen dira, barne promozioan, Euskal Autonomia Erkidegoko herrietako udaltzaingoetako agente eta agente lehena kategorian dauden karrerako funtzionari lusatutako deialdia eta horrela beteko ez balitz ere, deialdi libreta irekien betetzea. Horrez aparte, aurreikusten dira beste 2 lanpostu gehiago sortzea, izango liekenak gizarte langile bat gehiago eta gizarte zerbitzuetako administrari bat gehiago, eta 2 lanpostu une honetan aldi baterako beteta darenak funtzionario bezala betetzea proposatzen da, eta da obra eta zerbitzuetako teknikaria eta laneko arriskuen prebentzio teknikaria. Arrazoiak jasota dauzkazu eta orduan onartuko genduke eta horren berri emateko iragarkia argitaratuko litzake aldizkari ofizialean. Onartzearen aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Laugarrena, Bergarako udalari laboratorio museorako indako doaintza baten onarpena. Damaso Gaiastegi Agirrek doaintza bat ekin do, seminarioko urrezko pupitre bat eta bertako garai bateko sigilua, eta proposatzen da doaintza hori onartzea eta eskerrak ematea. Onartzearen aldeko botoak, aho batez, onartuta gehatzen da. Momentu bat, Kontxi. Alakotan itxen dugunaz oso ohikoa da moduan eskerrak emotea, kasu honetan Damas hori, baina baitza ipamen bat, eta askotan laboratoriumen bueltan ibili ganean komenta iso izan dena, ez? Zenbat eta zenbat patrimonio ondare, gure nolabait seminarizo ingurukoak izan dienak, bukatu daben segurazko borondatu honenarekin, baina etxetako sala, gela, edo edozein relikarizotan. Eta uste dut, badala gonbidapen bat, oingoan Damasok egin daren moduan, baina ikusezkero baten batek alakorik eukileikela eta baloria eukileikela, udalera gerturatu, artxibora edo laboratoriumera gerturatu, eta nola horren doantza bideratzea ziregisa izango litzakela. Eskertzea Damas hori gesto hori, eta daukagun ondare hori be aipatzeaz. Bosgarrena, udaleko aurrekontuaren 11. Kreditu aldaketaren onarpena. Kreditu aldaketa hori 115.990 eurokoa da, eta beharrezkoa dan tramite bakarra, transferentzia bidez ekin danez, da plenoan onartzea. Onartu bezain pronto, kontu hartzaitzak kontabilizatuko eta hor bukatuko litzake. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da. 9 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. Boto azalpenik? A ber. Seigarrena, konpromiso kredituak onartzeko proposamena. Egin berri dugu batzorde informatzailearen bilera berezia eta proposamena da konpromiso kreditu horiek onartzea. 2025-erako 340.000 euro izango leke, 2026-erako 253.000 eta 2027-erako 105.000. Noain behin-behineko onarpena emango litzaioke, eta 15 egun jende horren egon da ez balin badago inolako erreklamaziorik edo, behin betirako onartuta ulertuko litzateke. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da aldeko 14 botokin eta abstentzio batekin. Boto azalpenin norbaitek edo?
Bale. Zazpigarrena. Bergarako udalean aurre komunikazio bidezko obrek udal baimena lortzeko prozedura laburra eta azkarra arautzen duen ordenantzaren aldaketari hasierako onarpena emateko proposamena. Arrazoia da, indarrean sartu dien lege berriak aurretiazko komunikazioa aurreikusten duela obra baimenaren ordez hainbat lan egiteko tartean plaka energia berriztagarrien sistemak eta jartzeko, eta orduan horrekatik egokitzen da udal ordenantza. Noain, hasierako onarpena emango joan duke, 30 egunez jende horren ongo litzeke, eta ez baleo erreklamaziorik erabaki berririk hartu gabe, behin betirako onartuta ulertuko litzateke. Onartzaren aldeko botoak, bago batez, onartuta gehatzen da. 8. Soraluze Bergara Bidegorriko zatiaren 21,918 kilometro puntutik, 24,508 kilometro puntura erabilera Gipuzkoako Foru Aldundiari doan seditzeko hitzarmenaren onarpena. Hitzarmen honen ondorioz, erabilera sedituko litzaioke Bidegorri bezala erabiltzeko Aldundiari 50 urtez. Proposamena izango litzake hitzarmen hori onartzea, eta alkateari ahalmena ematea hitzarmena sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Debagoienan, transizio energetikoaren inguruko deliberazio prozesua burutzeko lankidetza hitzarmenaren onarpena. Lankidetza hitzarmen hori sinatuko litzake udaleko, debagoieneko beste udal guztiekin batea gehi enpresa pribatu batzuk eta komunitate energetiko batzuen artean, eta prozesu deliberatorio hori aurrera emateko. Onartu berri ditugu, honek suposatzen dituen konpromiso ekonomikoentzako kredituak, eta proposamen izango litzake hitzarmena onartzea, eta gero hitzarmen honera bera Bergarako udalak 3 ordezkari izango lituzke, eta proposamena da Bildutik alkatea, EAJ-tik Maite Agirre, eta PS Euskadiko Ezkerretik Alberto Alonso izatea. Onartzaren aldeko, alkateari ahalmena ematen zaio sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, bago batez, onartuta gehatzen da. 10. Azaroaren 25ko adierazpena emakumeen kontrako indarkeria desagertarazteko nazarteko eguna dela eta. Hau, bozera mailan onartu zen eta ondorioz publiko egin da, eta datorre baieztatzeko edo honela dio. Azaroaren 25 emakumeen kontrako indarkeria desagertarazteko nazioarteko eguna dela eta udalok gaitzespen irmoa adierazten dugu indarkeria matxistaren adierazpen guztien aurrean, eta beste erakunde batzuekin, mugimendu feministarekin eta gizarte osoarekin modu koordinatuan lan egiten jarraitzeko konpromisoa berresten dugu. Aurten, arreta jarri nahi dugu emakumeen aurkako indarkeria matxistaren diskurso ukatzaileetan. Ultraeskuinak aurrera egiteko Europako eta munduko testuinguru batek bultzatuta jaiotzen bai dira. Emakumeen eskubidetan izandako aurrerapenen aurreko erreakzio horrek emakumeen eta haien inguruaren aurkako indarkeria esereztu egiten du. Eta oraindik haratago doa. Lege aldaketen biktimak gizonak direlako ustea sustatuz, berdintasunari eta indarkeria matxistari dagokionez. Naiz eta gero eta sensibilizazio eta kontzientzia kolektibo handiagoa egon emakumeen aurkako indarkeriari gabeko gizartearen alde, bai esparru legalean eta politikoan,
bai sozialean, gaur egungo joera neomatxista hazten ari da, batez ere mutil eta gizon gazteengan eta adin ertainekoetan, eta eremu digitalean, bereziki. Manosfera deitu zaion eremua mezu misogino eta berdintasunaren aurkako mezu ugari daude. Ondorioz, indarkeriak ez duela generorik, asmakizun ideologikoa dela eta berdintasun politikak urrunegi iritsi direla bezalako mezuak jasotzen ari dira gazteak. Diskurso horien aurrean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren datuek gogorarazten digute gure gizarteak egiturazko arazo bat duela, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunan oinarritzen dena. Negazionismoa arazo globala da eta nazio batuek ere alarma piztu dute berdintasunaren aurkako mehatxu gero eta handiagoez eta misoginoaren normalizazioaz ohartarazteko, batipat hedabide digitaletan. Hori guztia kontutan hartuta, Bergarako udalean emakumeen aurkako indarkeria esereztu nahi duen edozein diskursoren aurka agertzen gara, eta honako konpromiso hauek hartzen ditugu. Gure herrian euste horma kolektiboa aktibatzea, emakumeen aurkako indarkeria ukatzen edo eta eserezten duen edozein erreakzio matxistaren aurrean, tokiko eragile guztiekin lan eginez, mezu ukatzaileak indargabetzeko eta tokiko bizitzan barneratzeko eta halakoak sortuz. Parteidetza mailak zurrumurru misoginoei eta mezu ukatzaileei aurre egiteko tokiko sareak, komunikazio bateratuak, erantzun publiko eta kolektiboko protokoloak eta bar. Gaztei zuzendutako sensibilizazio neurriak hartzea, batez ere mutilei zuzendutakoak, egunero jasotzen dituzten mezu misoginoak, emakumeen aurkako mezu bortitzak eta berdintasunaren aurkakoak desaktibatzeko, batipat bitarteko digitalen bidez. Gune formal eta informaleetan, eskola komunitateari zuzendutako hezkuntza eta prestakuntza prozesuak indartzea, indarkeria matxistaren aurrean mezu eta jarrera ukatzaile horiei aurre egiteko eta desaktibatzeko. Hezkuntza sailarekin hitz egiteko bideak erabiltzea, eskola kurrikulumnean jarrera ukatzaileetan eta jarrera matxisten normalizazioan esku hartzea indartzeko. Berdin sareatik eta beste sareetatik ere udalerriek sarean ekiteko aukera indartzea, negazionismoari aktiboki aurre egiteko eta udalerriek indarkeria matxistaren aurka kolektiboki borrokatzeko egiten duten apustua berresteko. Era berean, emakumeen kontrako indarkeria desagertarazteko nazioarteko eguna dela eta hainbat herritan antolatuko diren ekitaldietan parte hartzera animatu nahi ditugu herritarrak. Emakumeen aurkako indarkeria matxista mota guztien aurrean gaitzespena modu aktiboan adierazteko, horien negazionismoa eta esereztatzea barne. Adierazpen hori baieztatzaren aldeko botoak. Batez onartuta gehatzen da. Zer adierazi nahi zuen? Gai-zerrendaz kanpo eta eskara eta galderen puntura pasa baino lehen beste gai bat aztertzea proposatzen zaizue. Eta da, UEMaren adierazpen proposamena abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna dela eta. Gai hori aztertzearen aldeko botoak. Hau batez aztertzea erabakita irakurri ingo dut. Erantzunkizuna eta konpromisoa olatu berria sortzeko. 2024ko Euskararen nazioarteko egunaren atarian udalak honako adierazpena onartu du. Euskararen biziberritze prozesuak susperraldi egoera bizi izan du azken hamarkadetan, baina badira urte batzuk Euskararen egoera bidegurutzean dagoela entzuten hasia garela. Euskararen gaur egungo egoera zein den ulertzeko Iñaki Jurrebasoren doktore tesiak proposatutako ikuspegi berriak edota euskaltzaindiaren gogoetaguneak ere argi erakutsi eta adierazten dute jauzi sendoak emateko unea iritsi zaigula. Euskara bi hizkuntza hegemonikorekin
talka egoeran dagoen hizkuntza gutxitua izanik, aldeko hizkuntza politikak egin beharra ezinbestekoa da euskarari eutsiko badiogu. Gainera, globalizazio egoerak, aldaketa demografikoek eta digitalizazioak besteak beste, ez dizkigute errazten hizkuntza gutxituak indarberritzeko aukerak. Dugun errealitatea, euskararen egiturazko arazoi heltzeko azken aukera izan daiteke. Jauzi berria emateko unea da, aurrerantz egiten ez badugu, atzerantz egingo dugulako. Datuek horixe erakusten digute. Euskal Herritarren 13% erabiltzen du euskara erdara baino gehiago. 8% aritzen da euskaraz erderetan baino errezago. Eta transmisioari erreparatu ezkero, hegoaldeko haurren 17% jaso du etxean euskara nagusitasunez. Era berean, Euskal Herritarren 4% soilik bizi da euskara nagusi duen eremuetan. Alegia, euskaraz normaltasun erlatiboz bizi daiteken guneetan. Gainera, gune horiek ahultzen ari zaizkigu. Horren bestez, helen Europako hizkuntza gutxituen sareak eta Euskalgintzaren kontseiluak adierazi berri duten bezala, guk ere euskara larrialdi linguistikoan dagoela adierazi nahi dugu. Horrez gain, nabarmendu behar dugu, joera soziolinguistikoa zaratago, epaitegietatik ere euskararen aurkako neurriak hartzen jarraitzen dutela. Gure hizkuntzaren aurkako ordalardian murgilduta jarraitzen dugu. Horri guztiari aurre egiteko, inoiz baino gehiago euskararen aldeko neurriei tinko heldu behar diegu, eta jauzi handi bat eman norabide egokian. Engizun horretan bere biziko garrantzia dute arnasgunek eta udalerri euskaldunek, horiek erakusten dutelako posible dela euskaraz bizi den herria. Hizkuntza guztiek behar dituzte beraiek nagusi diren eremuak, hizkuntza naturalki transmititzen den eremuak, hizkuntza garatu dadin normalizatuz eta zabalduz. Horregatik, gune euskaldunek ardura dute jauzi berri hori irudikatzeko eta bide erakusle izateko. Guk erantzunkizun hori geure egiten dugu eta konpromisoa hartzen dugu zeharkako hizkuntza politika aurrerakoiak indartzeko. Azken hamarkadetan, euskara mantentzeko eta zabaltzeko gai izan bagara, aurrerantzean ere horretan jarraitzeko bizi indarra izango dugu. Olatu berria sortzeko unea orain da eta olatu horren eragile izango da udala ere. Onartzaren aldeko botoak? Aurkakoak? Abstentzioak? Onartuta geratzen da. 14 aldeko botokin eta abstentzio batekin. Boto azalpenik edo? Bai, atzaldeon. Bueno, gu bat egin dugu UEMAk aurkeztutako adierazpenarekin, eta azaltzen dituen hainbat kezka ero bat egiten dugu ere, ezta? Dena den ere, Euskaren egunaren harira, bai nahiko genukeen ere, baikorrak ere izatea, ezta? Eta konparatuz orain dela 30 urte Euskarak zaukan egoera, erkidego autonomoa mentzet, esan dezakegu 16 urtetik gorako gazteen artean 74,5% euskalduna diela. Orain dela 20 urte baino 59 punto gehiago. Uste hori indarrean ipini biharra dagoela. Euskaldunen 12 punto igo da. Eta 24tik 36ra. Euskararen erabilerak ere gora egin du. Dena den, eta lehen azaldutako kezkak eta mozioan edo adierazpenean azaltzen dien bezala ere, gure ustez, Euskararen indarberritzearen bizitza geldialdirik gabeko bidea da, eta guztion ardura da, erakunde publikoena eta gizarte eragileena ere, elkarren aitortza eginez. Deno gara beharrezkoak eta lana egin beharra daukagula, nolabait, egin dugun bide honetan ere jarraipena
izan dezan. Besterik ez. Nik nahiko nukain optimista izan, baina benetan uste dut datuak eta ezagutzaren inguruko datuak eta dudabarik hobetu die, baina uste dut bai transmisioan, bai erabileran, bai azkenengo epaitegizetako auzitzetan askoz behar dirazle kezkagarri dauzkagula, eta erronka horrei heltzen ez podotzagu eta optimismo horretatik autokonplazienteak baldin baga gure hizkuntzan etorkizuna oso zalantzan dagola uste dut. Orduan, zentzu horretan uste dut eta UEMak aipatzen zituenak badatoz horregin bat, uste dut datuak oso esanguratsua dira, zelako zailtasuna dauzkagun gure herrixan, gure hizkuntzan bizitzeko modu normal baten, eta benetan uste dut larritasun horren konstiente espaldin baga, nekez ingo dugula horri aurre. Larritasuna kontuan hartuta, noski, horregatik esaten dugu, baina konparatzen badugu orain dela 30 urte, orduan egoera askoz larriagoa zen, eta denen arteko elkarlanean, bai, administrazioak, talde eragileak, euskararen inguruan mugitzen dira eta herritarrak, erabat aldatu da. Eta guri tokatzen jakuna da, jakinda, euskara hizkuntza gutxitu bat dela, tokatzen jakuna da, lanien jarraitzea, besterik gabe. Ados, Mikel, eta postu gaitzezen dauzkagun datu positibotaz, baina esadotena da oso konstenti izan bidugula realidade berrixek sortzen dozkoen zailtasunetaz, eta horre kontuan euki aurrera begirako planteamentoak etxerakoan, ez? Bestela badaukaulako arriskua. Ez ezagutza horren positibotasunean, beste gozo batzuk eskutatzeko edo, eta ez dut esaten, esan dako, ez dut erronka oso ondisa euskagula, eta batera aurrein biharra daukagula. Azkena eskara eta galderak. Da honetan bukatuko du azaroko plenua. Ni esker eta hurrengoa abenduan ohiko fetxa baino, aste bete lehenago izango da, hilaren 16an izangoa.